ere bai. Atzoko azkena izango da, lanari ekiten lehenengoa, Lea Artibai, hortxe dira prest, eta ea lanari ekiteko moduan diren, bestela atzerapena pilatuko da, eta hori horrelako baldintza ditugunean beti izaten da arriskutsu. Ari dira ja kokatzen, eta badoaz. Ateratzeko ere, ze eragozten. Baina gaur eguraldia eta naturak ekarri digun eguna benetan latza da kirolarientzat, eta emakumeek esfortzu izugarri egin beharko dute, patroiek batipat, ontzia ondo kontrolatzeko, zuzen gobernatzeko, hor badago lana. Eta esan dezagun, Mikel, haizea eta itxasoa ipar-mendebaldekoa, Bai. Legia basotik sartzen da gaurtena, eta honek egiten du, hemen lehenbiziko kaleak Donostian, fama txarra du, horrelako giroarekin datza. Beste aldekoa denean, iparrek aldekoa denean. Ekialdeko ikutuarekin, Urbur mendiaren babesa, hori da. Gaurko eguraldi motarekin da, lehenbiziko kalea Zuloa. Bueno, hor dira lekitxarrak, aurten debutaria dira gogoratu, Lekeitio eta Ondarroa elkarlanean, Lea Artibai ontzi horretan, Osa eta Bikuña prestatzaile eta Aboitiz patroilanetan. Eta bigarren ontzia Kabo. Kabori buruz atzo esan genuen, baina atzoko emanaldia osotasunean ikusi ez baldin bazenuten, hau da datua. Kabo oso ontzi lehiakorra izan da emakumeen mailan aurreko demoraldietan. Aurten ordea aldaketa izugarriak izan dituzte, Bilaxoan aldetik eta Bilagartzia alde horretatik dozen erdi bat arraunlari ekarri dituzte, eta ontzia ez da, bai, bera da, Kabo, eta prestatzailea, oain presidentea bera da, Mario Vidal, hau ere arraunlari handi izan baitzen bere garaian, eta Beni Silva, ziklo honetan, gizonezkoen prestatzaile dugu, Gustavo Vázquezek ez jarraitzea erabaki eta gero. Baina ez da, hause datatua, aurreko demoralditako Kabo, Galiziako ligan emakumeen estropada egin, eta hirugarrena izan zen lehenengo estropadan, eta beste maila apal batean ari dira, atzo garbi ikusi genuen hori Jon Ibon. Eta pixka bat harrituta geratu naiz, palka txikiarekin doalako, ez talkirik gabe, eta Portugalete ere bai, pestainarekin bakarrik. Hor ikusi ditugu, palka handiak jartzen ere ikusi ditugu, bakarren batzuk, eta Kabo palka txikiarekin ez talkirik gabe, eta Portugalete pestainarekin bakarrik. Hemen txodoa, Portugalete, prestatzailea Flores, eta patroilanetan Iraide Ruiz. Hor da, jarrilera txuria esango dugu. Hori da, eta beroketan arazoren bat edo beste izan dute, Antonio Flores prestatzailea bera, laugarren tostan ikusi behitugu, beroketa egiten, orain dagoeneko. Eskaren bat igual. Judith Llanes dagoeneko, bere tostan dago. Prestatu gabe edo, eta beroketa ondo egitea beti komenigarri bon. Halako giroarekin, are eta gehiago. Eskotan gerritako zartatekoak eta ondo berotu gabe, olatu txarren bate jo, eta orduan eragiten baitu. Hemen dira donostiarrak, gogoratu Donostiako bi traineru ditugula leian, alde batetik Arraun Lagunak, eta aurten Donostiarra ere bai. Gogoratu Donostiarrak hor dituela lanean, KAE bat ligan, KAE bi ligan, eta baita ere hemen Euskotren ligan eta Gipuzkoako ligan, 3 traineru, hori gauza ederra da. Hor da Torreko ontzia, ez nahaztu ikusentzuleok, Lugainene, Arraun Lagunak erabiltzen duen trainerua, eta Torrekua, Karril handiaren omenez, hori baitzen bere etxea, Portuan, orain itsas museoa den dotore hori, haren omenez izena, eta Pantxa, hori da, traineru Arrokaren izena berria. Bueno, hor, kanpokaldean, toki berezia, hor dagoen Arroka, eta hor bekaldean duten naturak sortutako toki berezi bat, eta horrek olatu bereziare sortzen duela, eta mutilek erabaki omen zuten, hau komentatu genuen bere garaian, izen berria jarri behar diogu, traineru eder honi, eta zein da proposatu 4 edo 5, eta bosketa bidez, oso bete-beteko demokraziarik dago, erabateko jardun demokratikoa, eta posik entzun genuen azalpen hau presidentea berak, eta aurreko presidentea biak elkarrekin ziren, eta Santurtzen gogoan dute posik entzun nuela emandako azalpen hau, eta gero prentsa ohar baten bidez ere, hurrengo astean ere azaldu zuten, eta hor da. Bueno, kontu horiek utzi eta goazen orain Deustuarren lanarekin. Izan ere,
pentsa daiteke, Deustuk, bueno, 5 puntu bildu zituen atzo, eta barne-barnean, gaur estropada eder bat eginda, izango dutela hauek itxaropena, zergaitik ez, lau honenetan kokatu eta Euskotren Ligan parte hartu alizateko. Erresa ez da, baina ezinezkoa ere ez. Atzo 10 segundura zailkatu ziren, eta hori errekuperagarria da noski. Deustu, eta Donostiarra palka handiarekin ikusi dugu, eta orain Hernani palka txikia eta ezalkiarekin. Denak ezberdin, Ia guztiak ezberdin, entrenatzaileak zeinen erabaki ezberdinak hartzen dituzte. Hernaniarren entrenatzailea joan zen demoraldi arte Donostin ere izan zen, egin mutilekin, Xabier Zabala, are gozo ondo, ezagutzen du hau, eta esan daiteke, koskatzo bat, gora egin dutela, pausu bat eman duela, zalantzari gabe kuadrilla honek. Nabarmen. Azkeneko urtetako beraien ibilbidea aztertuta, dagoeneko goiko postuetara hurbiltzen ari da. Irtera bizi-bizi, Miren Garmendiaren ezek, 40 paladan, baina orain erremediorik gabe, arraunketa zabaldu beharra daukate. Arazoak, ez da? Ugaren ontziak ez da txarekin. Hortxe ari dira, ematen du hor pixkate nahaztu egin dela edo, Erne, bandera gorria goian du, 2 segundo, Erne, behar den bezala enfilatu gabe, aterako dira. Irten egin behar baina, aldan bezala irten bizkor. Eta orain, zuzendu azkar, hori da. Horrelako giroarekin, hurbiltzen maniobra hori ere oso garrantzitsua. Oso garrantzitsua ere. Arraun lagunak, Iriarte prestatzaile eta patroilanetan astudio. Hor da Lugainen ontzia, eta hauek erabat babestu dute. Karelan, metakrilatozko palka jarrita, harrituta nago, treneru guztiek ezberdinak. Entrenatzaileek erabaki ezberdinak hartu dituzte, abek izaterako. Palka txikia, ez talkia, eta estriborrean eta baborrean, 6. espaldako tosto horretan, eta 5. Oso ondo babestua doa ontzi hori. Hor da arraun lagunak. Eta orain artean Irteeretan eta ditugu, baina ikusi hor kanpokaldean Lea Artibaiko trainerua. Balizaren bila doaz, eta Irteeran hori jo. Hor da, Xanti Zabaletak prestatutako taldea. Atzo, 3. tokian, Ibaikak irabazi San Juani 3 segundo, hori 16, Arraun Lagunak 21, 27 Hernani, gero minutu erdi pasatxora, 21 Deustu izan genuen. Atzetik, 7. Donosti, gero Portu Kabo eta Lea Artibai. Bizi-bizi, Oriotarren Irteera, 37 palada, eta hauek ere, kareletan palka jarrita, espalda parean. Begira aizea, hane momentuak ematen digun datua. Eta hor kanpoko balizak, helikopterotik hartuta. Gaur ziaboga mantsoa ikusiko ditugu, Atzoko egin batean zerik ez dute izango. Erne Irteeran San Juan. Hauei adanik badute postua, baina noski puntua nahi dituzte Euskotren Ligako lehen jardunaldian Ibaika aurretik sartu zelako. Eta hor da Lea Artibai maniobra egiten. Begira denbora, 8 minututik gora. Begira maniobra, Miguel. Oso ikeragarri Zabaletik. Ontziak gurutzatu, orain, 8 eta 19. Lan handiak ibon. Ikeragarriak. Debutariak izanik gainera. Orain, kaboki harrapatu du, Lea Artibai. Gaur, ziabogetan ikeragarriko diferentziak izango dira, Zabalet. 7 eta 26. Orain barrura. Gaur keinak, lantzak eta tena ikusiko ditugu. Lantzak giroa ikeragarria dago. Irteeran prest, Ibaika. Estribor, ziagor. Vale, stop. Hor da. Eta badoaz, ontzi guztiak lanean ditugu. Ibaikak moral izugarriarekin ekingo dio gaurkoari. Gipuzkoako ligan orain artean 5 jokatuta denetan San Juan aurretik eta atzokoak urrearen balioa du, Errenteriako kuadrillarentzat. Erlojupeko batean, San Juan handi honi, trenerua sartzea 3 segundoko abantaila ateratzea. Zan hola nahikoa, Kortez azaldu da hor, baina gogoratu, aurten Ibaikaren prestatzailea Barbado dugula. Arrobiko lana urte askotan egindakoa.
Eta hortxe dira, Naroa Galdos patroilanetan. Dagoeneko arraunketa luzatuta, oso ondo bukatuz. Largo y profundo, ahí va Viking equipo. Ea ba. Gaur patrontzak lehen ere aipatu dugu, Mikel. Besteak beste, patroiak lan asko izaten ditu. Bat behintzat, gaur zuzen joatea eta bide galtzerik ez egitea. Hor duzue, Portugalete. 8 eta 7 izango dira. 8-0 7 Portugaleteren. Ziagoak oso zabaletik ematen ari dira guztiak. Bueno, diferentzia handiak izango dira. Espero genuen, hau ez da ustekabeko. Itxaso zabaleko lehian eta gainera emakumeen mailan, ba hau gertatu egiten da. Oraindik hor badira eskarmentu gutxiko neskak, zaildu gabeko arraunlariak, batez ere, lehenbizi atera diren traineruen zerrendan, gero Ibaika, San Juan, hori hor nanen, esperientzia gehiago duten, eta ziagoak, hori izaten da arazoa ziagoa, hor estu hartu ezkero, itxasoak aizeak, balizaren gainera botatzen zaitu, eta hor ere segundu mordozkak alde daitezke. Bai, baina ez duen hausi izan da, Donostiarrak 7 eta 41. Momentuz, demorarik onena, Galiziarrena da, Kabokoena 7 eta 36, Andrea Kollazo dute patroia, hor ez dute aldaketarik izan. Eta hemen txedoaz, Deusto. Bilbotarrak. Deustok palka handi horrekin, aurrekalariak eragozpen gehiago izango ditu, behar den bezala espaldian egiteko. Ea, Deustu, begira, kronorik onena markatuko dute. 7 eta 25 Bilbotarrentzat. Atzo, 11 segundo atera zizkion, Kabori, gaur lanerditan horixe. Arraun lagunakeko itziar eguren daukat hemen aldamenean, harin bizkor, estropadari begiratu behar diogulako, egunon? Egunon. Aukerak hor daude, Hor daude, bai. Atzo ongi ateratzen estropada eta gaur da, gaizki atera gea, ez dute oso irtera honekin, baina, gogoakin daude eta nipintzatzen urte bete gehiagokin zuzenduko dutela. Eta baldintzak ere ez direla honenak gaurko honetan. Inorrentzako, orduan dena berdin gaude alde hortatik handientzat. Sorterik onena. Eskerrik asko. Hortxe da Deustu, erreferentzi bezala 7 eta 25 eta Hernanik hortik behera. 7 eta 16an gelditu dute kronoa. Orain arraunketa aldaketa, Zer ikusirik, kanpora joan edo barrura torre arraun egiteko gara. Ibaika. Hemen Ibaika. Eta Naroa Galdozekin izan dako solaz alditxoa ere, behar bada momentu honetan jar dezakegu pantailetan lankideok. Asmoa atzoko berdina, kriston gogota indarrakin eta atzoko estropada ondoren oso motivatuak. Eta hori badana emateko asmoz, topera. Ne ustez zaila egongo dela denontzako, eta Ibaikantzat, ez dakit, espero ea sorta dakaun olaturen bat hartzen dugun edo, eta saiatuko gara alik eta beren arrauniten, eta ez dakit, emango digu, ematen diguna baita, eta guk errezten dioguna, guri emateko. Eta hori beti goaz intentzio horrekin, eta, San Juanen aurretik eta besteen aurretik albada noskiz, ez dakit, igual, ez du zertan Ibaika edo San Juanek aurretik gatu behar. Maniobra ikusi dugu, arraun lagunakena eta nahikoa lan Andrea Estudillo patroiak, Ibon. Asko, arrauna beste aldera eramaten eta bera baborrera etortzen. Hala ere, 7 eta 13, orain arteko denborarik onena. Eta begira, Kabo, Galiziako ontziak aurre hartu dio. Begira. Lea Artibairi. Aurrea, garbi, airean. Hemen da hori jo. Ematen du denbora polita markatzen ari diren. Aurrekalariak arrauna ezartzen duenean, segituan, balizaren gainera. 7-0 bat, arraun lagunakena 7 eta 13koa izan da. Hor da hori jo, lehenengo luzea, ona egin dute, Ibon.
Aitor Rodríguez, Deustuarren ordezkaria daukat hemen estropadari begira, egunon. Apa, egunon. Bueno, puede ser que hoy se consiga la clasificación. Estáis ahí en un puño, ¿no? 3 aspirantes. Sí, está difícil, la verdad, por los tiempos que estamos viendo hasta ahora, pero bueno, contentos con el trabajo que estamos haciendo hasta ahora, muy contentos. La verdad es que también las condiciones no ayudan mucho. No, nosotros Erne, hacer cabo un el tour de Muga, día y Laquido. así, hoy para nosotros es un handicap, pero bueno, ahí estamos y pelearemos lo que se pueda. Suerte. Vale, gracias. Orantxe Kabo, 13 eta 40. Eta bien bitartean argi dago San Juan darrak ez dutzeko asmotan irten direla gaur. Lehenbiziko luze paregabia egin dute. Arrazolaren neskek. Hemen da Lea Artibai, Ordu laurdena, 15-0-0. Hortik atera kontua. Hor kanpoan zer dagoen. Bat! Bi aurretik ekipo, ez? Ea ba, Ai, salto! Salto! helmugan Salto! bi azkar izan ditugu. Ea orain erreferentzien lehia horretan, San Juanek 6 eta 40. Ai, hau ekipo! Ea orain Ibaikak nolako denbora markatzen duen. Ai, presa talio! Ematen du Oraintxe aurrekalariari oraintxe egin doaz, doa. baina Ez dute segunduren bat gehiago beharko dute Ibon. Bai, 32 pala da, Ibaikakoak. Bueno, baina ala ere, nahiko gainean, Gaurko Lau. giroarekin 6 eta 44, Hiru 4 lau segundo segundo. gehiago. Poparian asmatu Poparia. ezkeo, hobetu daiteke hori. Hori da. Baina, orain beste estropada badugu. Era bat ezberdina bueltan, Ibon. ikusten ari garena da, bigarren egunez, jarraian, Ibaika San Juanen gain gainean dagoela. Atzo horretik eta gaur momentuz gain gainean. Bueno, ba, Portugalete badator, baina Portugaletek baino denbora hobeagoa markatuko du Donostiarrak. Donostiarrak oso txukun. Portugalete zailtasun batzukin eta hor bertan, ba, bi traineru terdi, gehiago ez, hortxe bertan dira Donostiarrak. Portugaletek aurretik amaituko du, ontzia, ez dakit, ba, ura asko hartuta edo, hortxe, Sartuta ikusten da, sartuta, oraintxe olatua, oantxe hartu dute olatua, Salta ahí! Salta ahí! Kabok 13 eta 40koa markatu du, eta begira Portugaletek, 14 eta 44, Erne, hor da Donostiarra, bai Donostiarra, 13 eta 40. Kabok baino 10 gehiago, begira, deusto, eta hemen datoz Bilbotarra. Olatuan, Aiara olatuan, Uribe Larrea patroia, esperientzia handiko emakumea da, asko ibilitakoa, eta hauek moldatu dira. Bi Begira olatu. ze kronoa. uartetik Deustu bikain, deustu 13 eta 15. Izugarrizko buelta egin dute, Ibon. Harrigarria. Ziabogan, 11 segundoko abantaila zuen, Deustorekiko, eta zabaldu egin du. Hemen Hernani. Hemen dator Hernani. Habek ere olatuan, oraintxe Hernani olatua. bosgarren atzo. Gaur arraunek baino 3 segundu gehiago behar izan ditu lehenengo luzean. Olatu Hor zoragarria. datoz Hernaniarrak. Garmendia patroilaletan. Oraindik gainean, Begira ze denbora. olatu harrigarria. 12 eta 42 Hernani. 12 eta 42. Hori da hori etortzea, Ibon. Badian, lan harrigarri egin dute. Gaur, bete-beteko popare giroa daukagu, Pixka bat asmatzen duenak, aberia ikeragarria egiteko modukoa. Bi! Barruan! Ai! Hemen da Ibaika. Ai, redonda estribo! Gogoratu lan erditan, Ziabogan, kanpoan San Juanek denborarik onena. 2 segundu luze atera dizkio Ibaikari. 6 eta 41 San Juanek, Ibaikak 6 eta 44. Nerea Galdoz estriborrei borobiltzeko eskatu. Alegia garbi ateratzeko palak. Erne, hemen datorre Arraun lagunak. Arraunek 12 eta 42. Begira gaur ere. Hernaniren denbora nola hobetu duten, Ibon. Bai, eta horrek esan edu. 12 eta 42. Begira, Ibaika nola datorren. Ibaika, olatu aprobetxatu. Argi Baborrak oso ondo. Baborrankekoak horixe egin behar du. Lagundu. Bestela keina, Eta hor, 10-12 segundo galduko dituzte. 12 eta 42 Arraun lagunakek. Bueno, hemen datu bat garbi daukagu.
Arraun Lagunakek Hernani eta Deustu atzetik utzi ditu atzo bezala. Beraz, logikak dio, barruan izango direla Ibaika, San Juan, Orio eta Arraun Lagunak. Baina, ikus dezagun, bukatu arte, hemen ezin da ezer esan. San Juanek segundo asko, handizki Oriori. 40 gehiago, bai? Orio bai, 12 eta 36 Oriok. Begira San Juan Eta San Juan izugarrizko huelta eginda. Oriok 12 eta 36 orain arteko onena, baina hori San Juane txikitu du. 11 eta 48. Nola etorri hori ofizioa San Juan darrek erakutsitakoa. Benetan estropada oso ona egin dute Nerea Perezek eta Maialen Arrazolak prestatutako kuadrilla guztiak, patrontzan Nerea ondo, eta kuadrilla ondo landua, ondo prestatua, esperientzi duna, Ibon. Bai, eta hori barrura antzeman eginda, han 4 segundoko abantaila zuten. Ibaikaren aurretik, itxaron dezagun, baina hori itzen zait, gehiago izango direla. Ala dirudi. Ikusirik Oriok azkenean minutu balenago irten eta bukaeran diferentzia, zenbat izan da? 48. Asko. 48. San Juan aurretik izango da eta abantaila politarekin, Hemen da. Gaur aspertu behar dugu lantza ikusten. Ibaika, begira orantxe 11 eta 48, gaurko garailea San Juan. Eta barrura ikeragarrizko lana. Izugarrizko lana eginda gainera. 11 eta 48, San Juanek lortu du garaipena hemen Euskotren banderaren 6. edizioa haientzat. Orain Ibaika 12-0 bigarren. Baina diferentzi oso handiak izan ditugu gaur. 19 segundos hartu dizkio Bateleren kuadrillak Errenteriako Ibaikari. Itziar Regurenekin hau berriz ere, eta oraingoan bai zenbat aldatzen diren gauzak minutu gutxitan, zoriona. Bai, mila esker. Beno, estropada zoragarria eta gaur ere aurkari zuzen horiek Hernani eta Deusto atzean utzita. Bai, liga oso politia izangoa nik uste, baino hemen sartzea oso kontzientzatuak geunden, zaila izango zala, zedenak inguruan gabiltza, Hernani zail jarri digu egunero, baina, bueno, tokatzen zan da, aurten sartu beha honenekin. Zaila izango da zuk esan bezala, baina orain txartela lortuta, ze helburu daukazu Euskoten liga honetarako. Esperientzia hartzea, 3. urtea dugu hau, eta esperientzia hartu behar da, aldea handia dago, eta honenekin arraunaitea hori da, esperientzia hartzea, eta gero ligarako, eta, kontxarako, esperientzia horrekin, hobeto egitea igazbaino. Gipuzkoako liga deskuidatu gabe, ezta? Hori oso garrantzitsua da Gipuzkoako liga, horren matei gute aukera, Euskotrenen sartzez gehan nahi, aurreratzen joateko, eta guretzako oso importantea izan da aurreko urtetan Gipuzkoako liga, eta, aurten de bai, baina Euskotrenen zentratuko geha gehiago. Zorionak, ikusiko dugu elkar. Bai, mila esker, besteat. Agor. Hortxe dira, sailkapena gaurkoari dagokionez, tarte handiekin. San Juanek 11-48, Ibaikari 19, hori 48, Arraun Lagunaki 53. Diferentzi handiak espero genuen bezala. Eta hortxe, sailkapena urbil izan dute, baina Hernanik azkenik ezin izan du pauso hori eman, ez da Deustuk ere. Hernani 5, Deustu 6, 7 Kabo, 8 Donostiarra, 9 Portugalete, 10 Lea Artibai. Eta 2 egunetako puntuak demora baino balio gehiago dutelako, lehentasuna sailkapena egiterakoan. San Juanek 19, Ibaikak 19, Oriok 16, Arraun Lagunakek 14. Eta 4 hauek izango ditugu urrengo 6 estropadetan, Santanderren, Pasaian, Getxon, Zierbenan eta azken biak Zarautzen, hortxe izango ditugu. Hemen da sailkapena, San Juan, Ibaika, Orio, Arraun Lagunak. Hoiesek aurretik eta hau dira epaimaitik bideo finisa aztertuta eman dizkiguten denbora
zehatzak, ofizialak, lehia amaitua baita. Eta ikus dezagun orain puntoi dagokiena, lankideok, hemen da. San Juanek 19, eta Ibaikak 19 baita ere, baina diferentzia, noski gaur handia izan da, San Juandarren aldekoa, 19, segundo, atzokoarekin konparatuz, atzo 3 Ibaikak San Juani. Hori 3, 16 punturekin, Arraun Lagunakek 4. txartela, 14 puntu. Hau eraz dira zelkatutakoak eta gorriz adierazitakoak dira atzetik geratu direnak. Hernani, Deustuz, Donostiarra, Kabo, Portu eta Lea Artibai. Eta orain zelkapenare ikusiko dugu, baina 4 artekoa bakarrik. Nola dugu zelkapena? Horrela. San Juanek 4 eta garaipen bat, Ibaikak ere banderatxoaren ikurra falta du, atzo Orion irabazia duelako. Eta, bueno, hauek gaurko puntua dira, 4-3 bat, orain batuketa egin behar da, atzokoa gehi gaurkoa. Horregatik, 7 punturekin izango ditugu, bai San Juan eta baita Ibaika ere. Hor dago beraz datua, eta protagonista gehiago orain Sara Gandara lankidaren eskutik. Bai, hemen zintzo aldamenean daukat Maider Ubarretxena, zorionak. Eskerrik asko. Beno, atzo 2. Orion, gaur garaipena eta nola gainera, sekulako denbora eginda. Bai, atzoz gen oso egun nahi duki, baina bueno, gaur ikusten da hortan gaudela, Euskotren liga irabazteko gokin, baita Kontxa eta Gipuzkoako liga ere, baina bueno, gaur demostratu dute gure neskek, oso ondo ditutela arrauna eta horta guazela ba. Asmo handiak, baina merezi dozue, izan ere demostratu dozue urteetan zehar, maila handia daukazuela. Bai. Hoi, egun batzutan pixkatoko horri geha, baina bueno, ikusten dugu hori Baikarekin, leia bizian gaudela eta hortara guazela. Bueno, dena irabaztea. Asegin, porque orain bandera emango dizuete eta une zoragarria da hori, zorionak. Hoi da, espazia goaz eskerrik asko. Hortxe doaz bandera une batetik bestera, txapela ere bai, labur Sara, ea beste zailkatutako beste klubetako ordezkariek zer dioten aurrera. Hemen Xabier Etxegoienekin, Ibaika, zorionak. Eskerrik asko. Beno, atzo bandera, gaur 2. eta iazko dinamikarekin jarraitzu dugula ematen du, ez? Bai, iazko dinamikarekin, burruka izango da berriz ere aurten, eta, bueno, konten, atzo lehenbiziko bandera irabazi genuen, gaur 2. eta, bueno, sailkapen nagusian denbora, puntuazio berdinaken gaude, lehen urtean ja garaiontako San Juanek 2 puntuko bentaja ateatzen zigun, eta, bueno, aurten hobeto atera gera. 4. Arraun Lagunak, beste gonbidatu berri bat, ez da? Bai, zorion du beraiei ere, oriotarrei ere, berriz ikusiko gara, eta hori, Arraun Lagunak eri, ongi etorria. Eta zorion du beste talde guzti ere, emakume nivela gero eta handiagoa da, eta dene zoriona merezi dute. Zorionak, eskerrik asko. Eskerrik asko. Ea Arostegi jaunarekin ere bi hitz egiten ditugun, Orio 3. zailkatu da, hor dira banderarekin San Juan darrak, ea Arraunak altxatzen ikusten ditugun, eta aurrera orain Sara.